Eta zer da hori? Zangoan zuak. Baina segatik egiten dira zuak hau. Gurek bihar izango dalako egun motzena eta gaur. Justo alderantziz, baina bai. Bentsa, amarra dira eta gondik anemintxe gaude. Baina ez hemen bakarrik, Bain, Suedian ere aidea ospatzen hau eta baita ere aidea ospatzen Rusian, baita ere ospatzen aidea. Arrasaten! Arrasaten, Ibarren ere. Eta Parisen! Eta Parisen ere ospatzen. Eta Afrika! Bueno, ekit, zutitu. Nahi badezu esan, Nahi badezu esan, zer nahi zuen erratzi, ondo eta beste. Bale, orduan erre. bota, barroa. Poliki, Nora zua, nora Oso ondo? Pelota. Pelota. Tolestu den ondo. Oso ondo. No? Banen beldurra Zombiak. Monstruak ematen dute beldurrei. Beraz, zurtara. Venga, zutara. Oso ondo. Venga. ¿Qué quieres hacer con un palo? A ver.